Primeran C1. 36 Janari Azkarra. Naroa Kajarabile. Zer iruditu zaizu, Herberetan egindako proposamena? Bitu, egungo gazte diargiak aipatzen duen moduan, egia da askotan debekatzea eta muturreko neurriak hartzea ez dela beti irtenbide egokia izaten, askotan hori kontrako efektua lortzen delako. Eta etikoki askotan eztabaidagarria izan daiteke, pertsonen aukera askatasuna nolabait mugatzea, ez? Egia da baita ere, gaur, gure estatu mailan ez, nolabait esateko hartu diren neurriak ez direla nahikoak izan, aurren obesitate arazori saiesteko, ez? Adibidez, aurten indarrean sartu da, ez? Erregulazioa aurren ordutegietan, elikagai osasuntsuen publizitatearen debekua jartzea komunikabideetan. Aurren ordutegietan, baina ordutegi horietatik kanpo, produktu ez osasuntsuekiko esposizioa oso altua eta jarraia da ingurunean, ez? Eta baita ere, aurrei zuzendutako elikagai askotan, azukre kopuru altuak daude, gaietatan, gosariako zerealetan marrazki bizidunak agertzen dira, umeak erakartzeko, produktu ez osasuntsuekin opariak egitea adibidez salmenta sustatzeko, ez? Eta baita ere, pertsona famatuek askotan, produktu ez osasuntsuen publizitatea egiten dute eroslea erakartzeko, orduan, gazteek aipatu duten moduan, nire ustez, gakoa dago elikadura hezkuntza sustatzean. Aukera egokiak egiten irakatsi, osasuntsuak diren elikagaien kontsumoa eta eskuragarritasuna sustatzea, produktu ez osasuntsuak debekatu orde, nire ustez. Eta gainera garrantzitsua da batez ere gazteetan finkatzen direlako elikadura diturak, elikagaiekiko ditugun lehentasunak, asetasun mailaren erregulazioa, dastamenaren atalasea ere, eta guzti horiek helduetan eraldatzeko oso zailak dira, eta azken finean osasunean eragina handia duten patroiak dira. Beste eraldaketa bat izan da hori. Osasuntsuak ez diren elikagaiekiko eskuragarritasun altua daukatela gaur egun gazteek. Prozesatutako elikagaiak nagusiki, prezioak oso baxuak dira, eta janari banaketa zerbitzuak oso ugariak, orduan eskuragarritasuna oso errez dago, eta produktu ez osasuntsuekiko esposizioa ere oso altua, aipatu dugun moduan publizitatearen bitartez. Eta amaitzeko hori, gaur egun sare sozialek eta modek elikaduran duten eragina. Produktu ez osasuntsuen kontsumoa, dieta eta elikadura ohitura desegokiak sustatze aldera batez ere. Eta esan beharra dago azkenean, elikadurarekin lotutako arazo eta asaldura asko alderdi psikologiko garrantzitsua dutela, ezta? Orduan, hori ere erregulatu beharko litzake askotan hori goze gabe jaten dugulako, aspergarritasunagatik, ez dakigu zer egin eta zer jaten duzu, galletak, txokolateak ez duzu udare bat jaten edo sagar bat jaten, ez? Eta emozioen erregulazioa ere garrantzitsua da, bakardadea, tristura, eta, haratago dijoazenak, depresioa, antxietatea, estresa, ez? Guztiz lotuta daude elikaduraren asaldurarekin. Eta esandakoa, elikadurarekin lotutako arazo asko jatorri psikologikoa dute eta beharrezkoa da gazteetan alderdi psikologiko hori zaintzea.